Eta Hernanin berriz bakailoaren astea ospatzen ari dira. Gaur Iparragirre sagardotegira bildu dira, sekulako jan festa, jan edan festa, eta erabateko protagonismoa bakailauak. Eta Naiara Gago, martxa honetan erabat borobilduko zara, Barkatu, Xavier, borobilduko naizela? Bueno, nire amak entzuten baizu. Zakizu ze santzua. Jan festa guztietara joaten zara, eta... Bueno, baina lanangatik, Xavier, lanangatik. Nik behartuta etortzen naiz. Hemen, borobila daukagun gauza bakarra, hemen etxe honetako Iparragirre etxeko sagarrak. Hemen dauzkagu klase guztietakoak, eta hemen daukagun usta bikaina da, eta albiste hona noski. Hau, honek esan nahi dulako, sagardoare badagola. Bai, eta hauek dira Iparragirreko sagastietako bariedadeak, 17 desberdina daude. Ez da marka txarra. Eta hemen, maila prestatu diguzu, guztia bakaiuarekin eginda, zer da hemen daukagun hau adibidez? Bueno, hemen daude bi errezeta egin ditugu 4 plater Hernaniko bakaio aste barruan. Lehenengoa zurrukutona da, garaibateko platera bat. Hau ere garaibateko bakaioa egiteko modua da, buñueloak, bere saltxan. Eta gaur egungo platera batea, ensalada, saltxakin. Hemen, okerrez banago, zuek gainean jarri jozute pilpila. Ne justu atatzen zaida azpilan. Eta zuek gainean jarri jozute. Bai, pixka bat kaskauta egongo gea eta pilpila gainean jarri jau bakailu bai. Artista edarrak zeate. Baina, Xavier, hauek ez dira plater bakarrak, hemen txeba daukagu. Etxean prestatu berri, zabiltzane platera zer daukagu hemen? Hemen dakagu, almondika jarriko txugu, eta jarriko txugu lehenengo zazpian jarriko salsa bizkainakin. Zu lasai zuzegi prestatzen, lasai zuzegi prestatzen, eta gu bitartean kata bat ingo deu, izane Arantxa Xavier, ez da oso jaioa sagardoan. Osa, arduan taola moldatzea. Baina sagardoakin usten dik erakutsi beharko dio da. Segurazki Xavier baino gutxiago, Bai? Bueno, guazen kata egitea, utzu aztu ezaguna. Zein da lehenengo pausua? Bueno, lehenengo gauza da nola bota behar da sagardo. Aurrenan astinduin behar da, bota, ez da altura hundian bota behar, 20 sentimetro hola. Ez dago nik tapa jartzen dut, horrela ez dugu zer zikintzen. Aizu, Arantxa, honek, itxura bikaina dauka, dastatu ezagun, Xavier, hau, zure omenez, nire asteburua oraintxe bertan hasi da, eta enaiz borobilduko, Astelenean berri zen zurekin. Topa! Gabon! On egin dizuela eta ongi pasa, gozatu.